Ni Manes Guerra naiz, 23 urte ditut. Ba, Kaiku niretzako garrantzitsua da, nire lanpostua hemen daolako. Aurreko belaunaldiek asko erakutsi didate. Lehenengo aldia honea etorri nintzala, duela 3-4 urte izango ziran, Victor Guerrarekin etorri nintzan. Prozesu guztiak ikusi eta fabrika honek duen garrantzia erakutsi zidan. Enpresa zerotikan sortu zuten nire aitonek, bueno, nire aitonak eta bere anaiekin. Familia oso umil batetik zetozten eta lan gogorrarekin aurrera ateratzea lortu zuten. Hirugarren belaunaldiak beti presio hori daka, ez? Esate dutena lehenengo belaunaldiak enpresa sortze duela, bigarrenak handitzen duela eta hirugarrenak diena, pixkat dena estropeatze dutenak. Pentsatzea gustatuko litzateke, horrela ez dela izango. GH ja tamaino interesgarri bat dauka, azken urte hauetan asko hazi gara enpresa bezala. Askotan komentatu dut GH ez dela enpresa familiarra guretzat bakarrikan, baizik eta hemen hirugarren, bigarren generazioko langile pilo bat daude eta horrek harrotasunez betetzen zaitu ere. Azkenen konturatzen zea gauzak oso ondo egiten ari diela eta gustatuko litzaiguke laugarren, bosgarren, seigarren generazio bat ukitzea eta adibidez Bakaikun gertatzean bezala, jendeak bere herrin bizitzeko aukera edukitzea. Enpresa eta herriaren arteko erlazioa moztea ezinezkoa da. GH Gema Bakaiku da eta Bakaiku GH da.